gure ekarri ditugu Nafarroako parlamentura, argi utziz, Nafarroako langileriak bat egin duela Nafarroan gutxieneko soldata propio baten aldeko aldarrikapenarekin, ez? Neurri bat, pobreziari mugak ezarriko lizkiekena, prekarizazioa murriztuko lukeena eta aberastasuna modu egokiago batean banatzea ahalbidetuko lukeen neurri bat. Baina errealitatea da, estatutik inposatzen zaigun 1.184 euro Nafarroan ez dira nahiko pobreziatik ateratzeko. Egoera honen aurrean, ELA, LAB, ESK, Steilas, Etxalde eta hiru sindikatuak proposatzen duguna da Nafarroak gutxieneko soldata propioa ezartzeko eskuduntza izatea. Borondate politikoa falta da, patronalak zenek uko egin zion bai negoziatzaileari azaltzea ere eta Komisiones eta UGTek ere bat egin zuten bere estrategian, ez? Nafarroako langileriaren lan baldintzak hobetu zitzakeen neurri horri atea itxiz. Azken finean, hemen gauden sindikatuak lortu nahi duguna da Nafarroak gutxieneko soldata propioa edukitzea, horrekin kontziente garelako mesede egingo geniela lan merkatuan okerren dauden kolektiboa.